duzuna hotza. Zuk, zure burua giza eredutzat zenuen, eta orain ez jakinan hiltzen zera nor sarritan ez. Eta ezin du ahaztu, ezin du ahaztu. Karetzetik dugua, zalantzaz ez bada erabakise bat, lasaitasun oso zatzeko ikaraztua. Eta inguruan agertzen diren espektroak irrika, irrika, irrika dabez urakatu nahian. Eta ezingo du pasan beste goera irrigarri bat gaur azkena izanen da. Esana dago, bekatuz eta eduz libre sentitzen dena, bristurka bezan ere horpek